Kazetaritza eta literatura gurutzatzen dira elkarrizketa liburuetan. Galdera erantzun jokoak pertsonaiaren azalean jartzen laguntzen du eta gogo eta eragin. Ana Urkizak 16 sortzaile eta aditurekin hitz egin du bere liburuan, eta pentsarazi dien gaia ez da makala. Zein dira euskal balioak, halakorik baldin badago. Euskal balioak zer diren aztertu duzu liburu honetan, Ana, zer bultzatuta? Galdera batek bultzatuta hasi nintzen liburuarekin, eta galdera zen zer diogu guk nor garen, ez? Eta horri buelta eman da baita ere zer dioten besteek gu nor garen. Ikuspegi komunikatibo batetik begiratuta behar izaten da norberak erabakitzea nor zaren, nola esango dezun, baina azkenean garrantzitsuena da besteak zer hartzen duen, ez? Besteari zer geratzen zaion. Hori da garrantzitsuena, ikuspegi komunikatibotik. Orduan galdetu nion nire buruari zeintzuk ote diren gure balioak, balioiek eguneratuta ditugun, bateratuta ditugun eta nola bizi ditugun. Hortik gero abiatzeko komunikaziorantz. Eusko Ikaskuntzako lehendakaria zara, zeintzuk dira instituzioaren baloreak? Eusko Ikaskuntza ibilbide luzeko erakundea da, 100 urte eta pasatu ditu, eta orduan denbora guzti horretan pixka bat balio berriak erakartzen eta horiek egonkortzen eta horiek eguneratzen aritu izan da, ez? Gaur egunean 9 balio ditu, eta horien artean esanguratsunak edo izan daitezke aniztasunarena, lurraldetasunarena, lurralde guztietan egotearena eta horien kohesioaren alde egiten den lana, baita ere disiplinartekotasuna, edo eta nazioartekotasuna, edo belaunaldia artekotasuna, eta azkena, danak ez ditut aipatuko, baina azkena zerrenderatzen eta bizitzen ari garena berdintasunarena da. Euskal nortasunaren eraikuntzari buruzko gogo eta fasean zaudete, zuzentzen duzun instituzioan, zein fasetan zaudete? Begira, aurreko urtea eman dugu aurre proiektua zehazten. Eta justu urte bukaeran ikerketa egitasmo batzordetik pasatu da, honetsi da, eta urtarrilean abian jarri dugu. Horretaz gain, iaz egin genuna izan zen Euskal Herriko unibertsitate guztiekin hitzarmen esparru bat, hain zuzen ere eta beste proiektu hau elkarlanean unibertsitateekin lan egiteko. Eta justu momentu honetan ari gara ikerle talde gazte, ikerle taldea osatzen proiektu hau aurrera eramateko. Literaturari dagokionez askotariko generoak jorratu dituzu zure lanbidean. Lan horrek guztiak balio izan dizu identitateaz pentsatzeko? Pentsatzeko baino gehiago esango nukeena da identitate hori azpimarratzeko. Balio izan didala egin dudan lan orok. Zeren eta euskeraz idaztea hautatu dugunok, azkenean autu horrekin ere esan dugu ez da euskal garela nolabait esateko. Nik idazten dudan momentu guztietan diot nor naizen. Konta iguzu nor batuko den hemendik gutxira solasaldira? Oso estimuan daukadan lagun bat, Itziar Nogueraz kultur kudeatzailea izango dugu gurekin. Transforma dezakegun guztia eralda dezakegu, eta transformazio horrek errebelatuko digu erruari buruz jakin dezakeguna. Euskal izatea zer den aztertu nahi izan duzu liburuan, 16 ahots ezberdin elkarrizketatuz, nola antolatu duzu lana? Liburuak 2 atal dauzka, eta lehenengo atalean hain zuzen ere 8 sortzaileri egindako elkarrizketak daude. Elkarrizketa formatuan bertan utzi ditut eta beraz ahotsa beria da, ez? Eta gero, bigarren zatian nik komunikatzaile deitzen ditudan hoiek elkarrizketatu ditut, baina elkarrizketak ez dira formatu horretan agertzen. Adituak deitu diet, hain zuzen ere eurek lan egiten duten eremu horretan komunikazioak duen garrantziaren berri emateko liburuaren gainean, ez?
Eta bigarren zatian nirea da ahotsa, egin dudalako bai lehenengo zatian eta bai bigarrenean elkarrizketatutakoen, hortik ari bat sortu, irakurlearentzako jomuara eramango duen ari horren berri emateko. Euskal markaren definizioa identifikatzeko 3 elementu aukeratu edo erabili dituzu. Alde batetik izena, irudia eta balioak, eta azken honetan jarri duzu indarra. Bai, edozein marka osatzeko 3 elementu horiek beharrezkoak dira, ez? Hala ere, niri iruditzen zitzaidan gurean, bai grafismoari eta bai izenari dagokion azterketa dexente aztertuta eta ikertuta zegoela. Ez ostera hainbeste balioen ingurukoa, ez? Eta balioen inguruko horretan ere, azterketa historikoak edo historian oinarritutakoak areago eginda zeudela besterik baino. Eta nik iruditu zitzaidan edo, hasierantik argi nuen, kulturaren ikuspegitik egin beharra zegoela, eta kultura ikuspegi horretan sortzaileak beharko liratekela horretaz aritzea. Hain zuzen ere, hoiek esango dutenarekin gero, pixka bat estrategia komunikatibora eramateko. Gaztelaniaz aritu izan zara elkarrizketatu batzuekin, alde horretatikan hizkuntzak zerikusia du euskal marka edo balioak izendatzean? Esango nuke ez, hau da, hizkuntza tresna bada, eta erabiltzen dugu elkarrekin komunikatzeko. Eta erabiltzen dugu baita ere gauzak azaltzeko. Orduan, gaina liburu asko eta asko izan ditugu euskararen gainean edo euskal kulturaren gainean beste erdaretan idatzita, ez? Gauza ez da ze hizkuntzarekin idazten dan balioen inguruan edo eta hizkuntzaren beraren gainean, baizik eta kasu honetan lantzen ari garen balioak euskara baliotzat jotzen den edo ez. Eta orduan elkarrizketatu gehienek baliotzat jo dute, baina ez guztiek. Aipatzen duzu baita ere euskal edo basko ze kontzeptu erabili behar dugu? Biak, bat? Nire ustez eta inolako zalantzarik gabe euskal. Zergatik, hau da, baskoak badu ere oinarri edo sustrai sendoak eta ez nola nahikoak, hau da, historiatik datorren izendapena da, eta baita ere herri itxura edo herri izendapena eman digun izendapena da, ez da gutxi. Baina gure ez den hizkuntza batetik egindakoa da. Eta guk hori jaso ondoren, gure herriari gure hizkuntza erabilita eman diogu izena eta gainera arrazoitu, hau da, euskaraz egiten duen eremuko lurraldea da gurea, ez? Eta nik esango nukena da hor, historiak bere indarra duen horren, aurrera egin dugun neurri horretan eguneratzea dagokigula eta gure hizkuntzan egindako adierazpen horren aldeko apustu egin beharko genukela, beraz, euskal. Elisabete Garmendiaren iritziz, kazetaritzaren ikuspegitik beraz, balioen transmisioari dagokionez, noiz behinka erdaratara joateko beharra ikusten du. Bai, berak argi dauka eta gainera erdarak aipatzen du, ez du gaztelania aipatzen. Hau da, gu beti sentitu izan gara eta hala izan dalako, gurean euskeraz bakarrik mugitzen baldin bagara, bestek ez gaituztela ulertzen, ez da, eta hor murru bat jartzen dugula nola behit esateko. Orduan berak esaten du balioak transmititu behar baldin baditugu, hori gure hizkuntza gaindituz egin beharko genuke, eta besteena den hizkuntza horretan ulermen hori egon dadin eta onespen bat lor dezagun. Irati Jimenez idazlearen hausnarketak ematen dio hasiera nolabait esateko liburuari, literatur ikuspegitik beraz, zerbaitengatik? Egia esan, liburuan jarri ditut elkarrizketak egin dituen urrenkera kontutan hartuta. Beti hartu behar da irizpideren bat, eta liburua bukatu nuenean, elkarrizketak egiteari bukatu nuenean, esan nuen, zein urrenkera erabiliko dut, zein irizpide urrenkerarena. Hala ere egia da, elkarrizketak egiteko ere beste urrenkera bat aukeratzen dezula, eta hortakoan propioki aukeratu nuen Irati Jimenez, batez ere gai batekin abiatu nahi nuelako liburuan, ez? Eta zan hizkuntzaren eta lengoaiaren arteko auziaz hitz egin nahi nuen, eta hori nolabait despejatzea nahi nuen liburuan aurrera egiteko. Hortarako berazan pertsona proposa eta izugarri ondo erantzun zuen liburuan. Beraz, hori izan da pixka bat urrenkeraren erabileran zergatia.
Nabarmena da euskal kulturgintzan Oteiza mugarria dela. Askok aipatu dutelako, eta galdetu nahi nizun ze balio aitortu dioten eta berdina ote den denek ikusi duten hori. Bai, bueno, denek galdetu ala, denek hau betez eta gainera lehenengo izena ateratzen zana beria izaten zanez. Eta ulertu dute, esatera etorri dira, erreferente izateaz gain oinarrizkotzat hartzen dutela. Eta esan dutena da, bere trazo bat, bere elementu bat ikustea nahikoa dela, euskal dela jakiteko eta Oteiza dela jakiteko. Orduan, nik hori liburura ekarri nahi nuen, esanez, ikusiko edo entzungo ditugun balio horiek ere, nolabait efektu bera sortu beharko luketela gurean, ez? Gaurko honetan gomendatuko dutxuetan liburu hauxe da. Leturiaren egunkari ezkutua. Txillardegi da idazlea, donostiarra, eta egunotan danon ahotan ibilidan idazlea da, aferen bat edo aukin dago hor Donostiko liburutegiko izena ipini eta ez. Eta hori, nik beti ukindo gogoa Txillardegi irakurteko, bere izenbururik ezagunena edo aukeratu dut, eta hauxe da. Orduen irakurten hasi nazenean, harritu nau, ez? Harritu nau bere euskera mailak, zelako aberastasuna erakusten dauen geuzek azaltzen, eta horrezegaitik, nire gomendia hauxe da. Amodio desamodio historio bat da, eta filosofia ere sartzen dau, filosofiako teoriak sartzen ditu liburuan bertan. Esan behar da, garai 1957 urtean idatzita dauela, eta orduen modan egon ziren filosofak portu bete ikusten da, ez da eragin, ez da? Hori, hauxe nire gomendioa. Tradizioaren arira, garrantzizkoa izanik ere, atzera begiratze horren nekea eta kritika nabarmendu dute zenbaitzuek. Bai, ez dago inolako arazorik edo kezkarik tradizioa dela, eta hori dela amankomunean, euskaldunok amankomunean daukaguna, hortik atera garela eta garena garelako horregatik dela, ez? Hor ez dago bestelakorik esaterik. Baina aldi berean, badago joera bat eta tentazio bat beti atzera begiraka bizitzekoa, ez da? Eta beti atzean daukagun hori ederrestekoa, eta beti, falta zaigun euki genuen hartara beti begiak eta burua eraman nahi izatea, ez? Eta justu horrek ez du aurrera egiten laguntzen. Hau da, etorkizuna begi aurrean dugunok edo eta etorkizuna lantzen ari direnek, hori aingura bezalaxe somatzen dute, ez? Arrazoiak eman behar direlako, azalpenak eman behar direlako, eta ez ondo gelditzeko. Orduan, hor badago alako, krisi antzeko bat, eta salaketa puntu bat esanez, atzera gehiegi begiratzeak ez dula aurrera egiten laguntzen, eta aurrera egiteko atzearekin nolabait beste konponbideren bat bilatu behar dugulakoan, ez? Jon Maia dantzariak hizkuntza eta dantza gordetzeari eman dio garrantzia baita aniztasunari eta zintzotasunari ere. Bai, ni zintzotasunarekin hasiko naiz, ez, eta zeren eta zintzoa da onartzea tradizio bat daukagula. Zintzoa da onartzea tradizio horretatik abiatu behar dugula, bai? Eta zintzoa da ereitzea tradizio horretatik abiatuta gauza berriak atera behar ditugula. Eta zintzoa da baita esatea, gauza berriak atera ditut, eta atera dudan berri horri izendapen berri bat emango diot. Horrik ausardi ere bada, baina hori zintzoa izatea da, ez? Orduan horrek esplikatzen du ibilbide bat egin beharra dagoela, eta hor ez dagoela tradizioari traiziorik egitea, ibilbide hori aurrerantz egitea besterik ez dela, ez? Hala ere, Jon Maiak helduleku ez hitz egiten digu. Nolabait berak askotan komentatu izan du, azkena tokian dagoenean eta zerbait berria eskaintzen ari danean, halako tentsio puntu bat sortzen dela ikusleen artean, berak hori somatzen duela. Eta justu, dantza berri hori egiten ari danean, ez? Eta justu elementu ohikoa den elementu bat sartzen duenean, jendeak tentsio hori jeisten zaiola eta esatu, hori euskal da.
ez? Orduan behar dugula oraindik asko ikusle askok eta askok heldulekutzat ditugun ustezko lehengo elementu horiek gurean gaurkoan ere ikusi bestela gaurko hori ez degula onartzen edo ez dugula aitortzen, ez? Eta orduan heziketa prozesu bat beharrean gaudela. Josu Bergara komunikazioan adituaren aburuz, Euskara marka, Euskal Herrian marka bera baino indarra handiagoa dauka. Askotxok sinisten dugu bi marka horietan, ez? Hau da, Euskarak bere marka du eta izan beharko luke, indartuagotuz, eta Euskal Herriak edo Basque Countryk baita ere, ez da? Kontua da, Euskarak berak zirri birbide egin lezakeen Euskara marka hutsarekin eta zenbateraino lagunduko liokeen edo zenbateraino ardatz izan behar duen Euskal Herria markaren baitan. Orduan hori argi izanik eskatuko genukeen eta berak eskatzen duena da estrategia komunikatiboa hain zuzen ere euskararen inguruan edo euskara oinarritzat hartuta hori beharko lukela estrategia komunikatiboa hori oinarrian hartuta egin beharko litzatekeela. Euskal identitatea aipatu dugu, liburuko arietako bat da, zer leku betetzen du identitateak euskal markaz ari garenean? Nik horre jakitera eman nahi izan dudana edo mahai gainean jarri nahi izan dudana da euskal identitate bat zehazteko balioen zehaztapen bat behar dela derrigorrezkoa, ez? Eta hortarako balioen inguruko hausnarketa bat behar dela. Eta behin balio horiek bateratu eta onartzen ditugunean, hain zuzen ere gero hori komunikazioa eraman behar dela, ez? Prozesua ez da nortasuna bere horretan definitzearekin hasten eta bukatzen, ez da ere balioaren definizioarekin hasten eta bukatzen, baizik eta behin hori bateratutakoan hori gero ekimen komunikatibora eraman behar da. Orduan, prozesuak 3 zati dauzka eta 3. beharra somatzen da batez ere. Irati Jimenezi egindako galdera bat egin nahi dizut zuri orain, zure obraren baitan zein balio dauden jakiteko. Begira, ez da galdera erraza, baina Iratik erantzun zuenez, nik ere erantzun egin beharko dut, ez da? Da pixka bat pentsatzea liburuaren gainean jarri zarenean zer erabili dezunzuk baliotik hor usteko, ez? Da nik esango nuke bizpahiru balio erantzi izan ditu dela nire liburuetan, ez? Lehenbizikoa argi dago euskara eta euskal kultura dela, euskaraz idazten duzunetik eta baita ere zuk deskribatzen duzun hori eta kokatuta, Euskal Herriaren baitan kokatuta, zure ikuspuntua euskaratik ateratzen delako, ez? Beraz, euskara eta euskal kultura bai daude balio bezalaxe nire liburuetan, ez? Gero, hurrengoa komentatuko nukena da borondatearena. Hau da, gure herriak urtetan eta urtetan, bere historian zehar, herri izateko borondatea agertu du, ez? Eta nik uste dut nire obretan ere badagoela borondate horren azalpena eta borondate horrek zertzukate ireki ditzakeen alako mentura bat ere, bai, ez? Eta, jokatu izan dudala balio horrekin. Eta, beira, 3. kontatuko nuke baita ere ekintzailetza. Sarri askotan esan dut, bizi izan dudalako, ez? Lanari aurrez aurre begiratzeko herria garela, eta gainera lan horrek, egiten dugun nolakotasun horrek, eramaten gaitula berrikuntzara, ez? Eta bada niretzako berrikuntzaren eremu hau benetan barruan daraman zerbait, eta uste dudana horretan agertarazi dudana. Aipatuko dut Jaime Gil de Biedmaren Las personas del verbo lagun batek konparatu zidan eta arrezkeroztik azten jartzen ezenean gustatzen zaite inguruan izatea. Philip Rothén, The Plot Against America, Amerikaren aurkako konspirazioa da nik uste geopolitika ulertzeko bideetako bat, eleberri bat da. Ukronia bat kontatzen du, zer gertatuko litzateke Bigarren Mundu Gerran Hitlerren aliatu batek hartuko balu etxe zuria, iritsiko balitz Estatu Batuetako presidentetzara, eta liburu honen salmentak ikaragarri igo ziren 2016an Trumpek hauteskundeak irabazi zituenean. Askotan,
zer gertatuko litzateken pentsatzeak laguntzen digu gaur egun gauden egoera ulertzen. Eta nik uste dut, Rozek horretan maisu lana egin zuela. Sartuko nuke Josep Pla, katalandar idazlearen edozein liburu. Are gehiago, irakurri gabe dauzkadanak. Obra oparoko guraso, aita izan zalako, eta askotxo irakurri ditut, baina denak ez. Torreiesen badago jende adinekoa. Bizitzan eskarmentu handia duena. Arrunta. Hilerri baten aurrean pasatzerakoan, egunez izan da ere, txistuka edo gutxi asko ozenki abesten hasten dena, zalantzarik gabe sentitzen duten beldurra uxatzeko. Kontaizki guzu Itziarrekin partekatzen dituzun gustuak, ideiak eta ariak. Bueno, beira, Itziarrekin gauza askotxo partekatzen ditut. Gure hasierako elkar ezagutu genueneko garaietan bat egiten genuen jardunaldietan edo hitzaldi bat ematera deitzen zigutenean, eta gainera gai ezberdinekin. Eta hori izan zen politena behar bada, zen eta ezagutzen joan garelako zertzuek batzen gaituzten, ez? Eta hoien artean daude, batez ere sorkuntzaren inguruko gustuak sortzeko eta sormena bizitzeko gustuak, moduak, liderko ereduen inguruan landu izan dugu, edo kultur kudeaketaren inguruan, edo, hau da, nahiko, eta literatura bera, noski, eta barrez, baina, nik uste dut garrantzitsuena izan dela elkar ezagutu genunetik irakurlea garrela, da, nik bere lanak irakurtzen ditut, eta berak nireak irakurtzen ditu, eta hori da, ez dakit, lagun zaharrak izatea baino askoz zerbait gehiago, edo eta sarri askotan ikusten du ez dugun arren, dakiguna bera nun dagoen eta ni non dagoen. Biok badakigu bestea nun dagoen, eta hori da babes izugarria, hori da lagun on bat eukitzea bezalakoa. Bai, ari asko, eta bere pentsatu gabe sortzen direnak. Orduan horrek gero nola ituzten du oso garrantzitsu bat, anak esan duen bezala, ezta, eta nolabait gainera kude lana profesionala eta baita zure ezagutzak eta zure gustoak eta zaletasunak bat egiten dute kasu honetan, eta hori nik uste ona dela. Bereizten badakigu, baina aldi berean bat egiten dute guregan. Dantza zaletasunak alde batetik, kudeak eta lanak bestetik, idazteko eta irakurtzeko daukagun grina eta gogoa. Orduan, horrek denak batu edo sortu du gure artean aizpatasun harreman hori, sororitate esate zaion hori, eta, aberatsa eta interesgarria, elkar elikatzeko modu badalako. Lizar Begoña nor da, beste edozein pertsona moduan edo biztanle moduan, iguale munduan edo bere garaian leku bat bilatzen ari den norbait, eta igual horretarako hizkuntza baliatzen duela, edo hori adierazteko modu bat hizkuntza tresna bezala erabiltzen duena. Esango nuke, atzean duena edo eskutatzen duena liburuak agian, ez dakit, esan dudan moduan, igual garaiaren lekuko gisa, uste dute hori dela bilatzen duena liburuak, garaiaren zerbait ateratzea, nire ikuspuntotik, noski, Nik uste lehenengo izaten dela bultzada moduko bat, edo zerbaitek, ez dakit, inspirazioa deitu, edo horrelako zerbait, eta gero ja izaten da irrazionalagoa, eta gero idazten zoazen enean, arrazionalizatzen da edo forma bat ematen zaio, eta uste dut azken pausua dela hori, noiz nola itzi poema edo noiz sentitzen den poemak ja bukatu forma duela edo amaiera bat eman. 3 pauso horiek esango nituzke.
aukeratuko nuke literatura eta artea, hurrenkera horretan. Nik uste nire kasuan gutxienez hizkuntzak leku edo espazio handiago hartzen duela eta literatura dela igual erosoen sentitzen naizen disiplina. Artea baino lehenago, esango nuke. Landare bat izango banintz, aukeratuko nuke igual belarra edo belartxarra edo horrelako oren bat. Zer inpresio eman dizu Anak idatzi duen liburu honek? Erosi nun berehala eta Anak gero jakin du. Bai, ikusi nuen gaia eta esan nuen, hau interesatze zait. Ni ari naiz orain nire gogoetak ere partekatze ditut berrian eta bestela ere idazlanetan nabil eta batez ere gogoan daukalako urteetako eta urte batzuetako esperientzia ere plasmatzeko eta olako lanak erakartzen naute olako lanek eta kasu honetan gainera Anak idatzita zegoen eta esan nuen, hau erosi egin behar dut eta ia ze kontatzen duen. Ideia gustatu zait, nolabait lekukotza hori ez, pertsona konkretuen, ez daude aukeratuak, esan nahi ondo aukeratuta daude, baina pertsona konkretuen testigantza eta bizipen horiek oso interesgarriak iruditzen zaizkit ondorio ezagutzeko. Eta alde horretatik guk kezkatzen gaituen euskal kultura eta euskera eta guk zer garen, gure balia zeintzu diren, edo noruntzua zen, plasmatzen duelako nolabait testigantza horien bidez. Eta gainera, ikuspegi dinamikoarekin. Hori aipatzen nionez, garrantzitsua iruditzen zait, ez olakoa gea eta ez, azkenean eboluzio bat izaten ari gara, eta hori ere ikusten da elkarrizketetan eta liburuan. Zer gehitu diote besteen begiradek eta ikuspegiek eraiki duzun liburu honetako gogoetari? Nik eraiki baino gehiago esango nuke bat egin dutela, ez da? Liburu hau toki askotan aurkeztea egokitu zait eta toki ezberdinetan baita ere. Eta nahi izan dudana da, nik liburuaz hitz egin beharrean, sarrera bat eman eta gero eztabaida bat sortu da dinez. Eta eztabaida horiek oso aberatsak izan dira, baina ez behar bat aberatsak ideia gehiago eta egon direlako baizik eta azte prozesu bat ikusten duzulako eztabaida gune bakoitzean, ez? Eta nik uste dut liburuak edo eta partaidetzek hori ekarri dutela. Ikustea gustoko edo gustura irakurri dutela, eurak ere eztabaida horretan parte hartzeko aukera izan dutela, bazeukatela zerbait esateko, horrekin batera doana, ez guztiz desbideratua, eta horrekin batera doana, eta konformatzen joan dana izan da, hain zuzen ere beharra. Hausnarketa honen beharra bazegoela, eta hausnarketa honetan parte hartzeko gogoa zabaldu dela. Ni horrekin geldituko nintzateke. Euskara bera da zuen lantresna eta liburu honetako sortzaile batek diona esan nahi dizuet. Dio pitin bat ensimismatuta eta hitz hori erabiltzen du euskararekin. Berdin pentsatzen duzue, zein da zuen gogoeta? Nik uste dut, kultura eta hizkuntza minorizatu batekoa gara edo horren baitakoa gara eta horrek ezaugarri batzuk ematen dizkigu, balio batzukin batera, eta kasu horretan nik garbi daukat behintzat euskara dela nolabait balio gorena edo behinena. Aldi berean horrek eramate zaitu edo ensimismatzera edo badago arriskori edo itsutzera neurri batean, eta gure ezaugarri horiengatik. Baina nik uste dut aldi berean, niretzako euskara lantresna da eta izan da nire ibilbide profesional osoan, eta horrekin ere nolabait paradoja edo kontraesan horrekin ere nik uste dut den hori tokatze egula aritzea, ezta. Baina, nik aldi berean uste gure txikitasun eta gure ezaugarri horiek aldi berean ematen digutela aukera handia
beste modu batea eraikitzeko. Azkenean eraikitzen nahi gea. Euskararentzako esparruak irikitzen ditugu, ni horretan aritu naiztan nabil, eta beste alde batetik euskarak gu eraikitzen gaitu, eta alde horretatik uste dut izugarrizko sortea daukagula, baino beti itxutzeko arrisku horrekin. Eta argi ikusten dut berean erabileran dagola gakoa. Hizkuntzak eramango dugu, gure kultura eramango dugu hizkuntzaren bidez, eta gu eramango gaitu hizkuntzak erabileraren bidez, eta esparru berrietara iristen bagara. Bai, niko esango nukena da, ulergarria dela, ez da, ensimismamiento hori nolabait izateko, gatozen tokitik gatozelako, eta eraiki behar izan diren gauzak eraikitzeko zeudelako, ez? Hala ere, zorroztasunaren inguruko bidea hartu dugu, ez da, eta literaturan bertan ere, hizkuntza zuzenaren aldeko autua areago eginda, hainbatetan, ariketa literarioaren gainean egin beharrekoa baino, ez da. Eta herritarrei begira ere, erabilgarritasunari begiratu beharrean edo hori sustatu beharrean, askotan zorroztasun edo eta hizkuntzaren erabilera garbiari egin zaio, ez? Bueno, egin duguna, orain ikasi dugu baita ere, behar bada beste era batzuk ere egon zitezkela, baina, oraindik nik uste dut badaukagula aurrera bidean, ensimismamiento hori alde batera utzi eta beste puntu horiei garrantzia gehiago emateko, ez? Uste tiratik berak aipatzen dula, ez, libertateari edo askatasunari espazio bat emateko aukera, baino nik uste dut hori erabiliz eta lortuko dugula, eta bidea hori dela, eta uste oso argi agertu dula askok sentitzen eta bizi duguna. Eta bai, nik uste modu batera edo bestera badutela sortzaileek eta badugula euskaltzaleok nolabait hori buruan. Baina, bidea egin inbar da horretarako, eta nire ustez nora bidea bai da horra aipatzen dana, iratik aipatzen duna. Kaixo, nire izena Nerea da, eta aukeratu dudan liburua zuei gomendatzeko Efektu bereziak da. Liburu hau Jordi Sierra Ifabrarena da, eta berak 2017an argitaratu zuen Ibaizabal argitaretxearekin. Liburu hau asko gustatu zait, gertatzen da Bartzelonan, eta gure protagonistaren izena Antonio da. Berak 17 urte zituenean 1500 metroko marka garrantzitsuena lortu zuen, eta orain Joko Olimpikoetara joateko plaza lortu nahi du. Baina beldurra dauka, ez duelako bere familiei eta lagunei defraudatu. Eta orain interesgarria den zatia agertzen da. Antonioren entrenatzailea proposatzen dio substantzia dopatzaileak hartzea, baina zer egiten du Antonio? Hartzen ditu, ez ditu hartzen, hori jakin nahi baldin baduzue, irakurri behar duzu liburua. Hemen uzten dizuet nire gomendia, Efektu bereziak. Espero dut irakurtzea eta zuen gustokoa izatea. Agur! Euskal Nortasunaren azterketa honetatik, zer ondorio atera duzuzuk? Ondorio bat potoloa atera dut, eta da transizio egoeran gaudela. Esatea erraza da, eta ulertzea ez hainbeste, edo bizitzea ez hainbeste. Hau da, daukagu, herritarrak dauzkagu, esango genukola, 3 zatitan banatuta, eta batzuk daude tradizioari begira eta han gotortuta esango genuke, ziurtasuna ematen duelako, hori denoi ematen digu, baina gero daukagu sortzaileak kasu, baina etorkizunari begira lanean ari direnak eta ezin desligatuz tradiziotik noiz eten ez da apurtzea baizik da, noiz atera, noiz jauzia egin etorkizun hori prestatzen hasteko, ez? Eta erdian gaude gehientsu honok, ez dakiguna nun zenbat atera garen tradiziotik eta zenbat gauden etorkizunean sartuta eta barrez. Eta hori kudeatzea dagokigun ausardia puntu batekin, behin eta berriro esanez, eman behar dugun urrats hori ez dela aurrekoaz apurtzea, baizik eta aurrekoa aberastea, zen eta aurrekoan oinarrituta goazelako aurrera, baina
atzean utzi beharra daukagula. Hori da ikasi behar duguna eta hezi behar duguna transizio hori kudeatzen. Lidia Txukovskaia idazlearen lana eta bizitza dakarzkigu Josu Zabaletak itzulitako liburu honek, baita 1959ko Errusia ulertzeko bidea ere. Arketipoetatik urrundu nahi izan du Goiatz Labandibarrek amatasunaren argi itzalak islatzeko. Emaitzak ipuin liburu honetan. Eta abentura, historia eta zientzia fikzioa batera, ikasle talde batek basora egiten duen txangoan. Gurean sekulako garrantzia ematen diogu katea ez haustearen ideiari eta badauka bere garrantzia noski. Hain zuzen ere, aurrekoek egin dutena aintzat hartzea, aurrekoek egin dutena hori hausketa horren gainean hausketarik ez begiratzea, eta baita ere zergatik ez, bidaide izan diren horiek hoiei aitortzea egin duten lana eta hori kontutan izatea. Baina kontutan izan behar dugu baita ere, edo aupatu beharko nituzke, gaur egunean bidaide izaten hasita daudenak, ez preseski apurtzaileak, baizik eta kate berria izango ditenak kate horretan. Hain zuzen ere, katea luzatzen edo zabaltzen saiatzen ari direnak, ez? Niri norbaitek komentatu zidan, enbor bat mozten dugunean, erdian gelditzen dela bihotza, eta inguruan halako koloretako uztaiak, ez? Hau da, enborraren urteak esaten dizkigutenak, ezta? Eta ulertu behar degula, bihotza dala azken finean tradizioa, eta tradizioaren gainean joaten dala poliki jartzen sortzaile bakoitzak egiten duen ekarria. Beraz, animatuko nuke mundu guztia ikuspegi berri hau hartzera, ez? Hau da, sortzaile berriak enborra loditzen.